hirurogeita zazpigarren pasartea, izpilu. Liburu baten azalari begira nago, damen niria, 1405ean Kristin Pizanekoak idatzita. Egileak hiri mendela ezin bat deskribatzen du, haren harriak iraganeko emakumeak direlako, eta hiriaren eraikuntzari amaiera emateko erabilitako materialak, mortairoa eta tinta. Anastasiak, Frantziako gorteak Kristineren esanetara jarritako marrazkilariak eginiko irudiak arreta piztu dit. Errenazimentuko dama bat agari da kabaiete baten aurrean jarrita. Ezkerrezkoan ispilu bat dauka eta aurpegia islatzen zaio bertan. Eskuin eskuarekin pintzel bati eusten dio. Andreak bere erretratua pintatzen dihardu mihizean. Hiru aldiz agertzen da horren bestez Andrearen irudia. Subjektu gisa eserlekuan eta objektu gisa ispiluan eta pintura. Islaioko hirukoitz horretan ideia hau berretzi dut. Autobeaketa eta sorkuntzaren abiapuntua eta sedea izan litekeela. Halaber, artearen izaera izpiatzailea ere iradokirik, behatzailea eta behatutakoa identifikatzen diren unetik. Badira pintorearen eskumenera ontzitze batzuk pigmentuz beteak, zurezko kutsatila bat, estiletea eta tresna bat, hasieran bere izi ez, baina orain garbi ikusten dudana. Beste ispilu bat, eskukoa bigarren hori, kirten duna, mailan pausatua azpikot gainera. Izpilu horren infrentzuan iztira dizezgabe bat azaltzen da, urdin ilun zuri eta gorrizta. Hala baita gokie kuadroaren atzealdeari, emakumaren azalari eta rentunekaren koloreari. Mailan hartagabe utzitako mirai horrek ere beraz egile atentuz eta arduraz eraikitzen ari dena islatzen du, aldez edo moldez.